Norak diseinua eta doitasun ingeniaritzako ikerketa taldean lan egiten du. Orain dela gutxi hasi da Idekon. Teknumen egin zituen ikasketak eta bertako ikasleek bere laneko leku berria bisitatu zutenean izan zuen sentsazioa kontatu nahi dizugu. Ikasle hoiei bere proiektua aurkezten ari zela, bera bezalako ikerlarien lanak industrian duen eragina zeintzen sentitu zuen. Horixe baita, beste batzuen artean ikasturte amaieran egin ohi den galdera bat. Erantzun asko aurkitu ditu Idekon. Norak karrerako 4 urteak egunero ikasten eman zituen, hobietarako denbora gabe. Idekoko ordutegi malguak bere beste pasio bat disfrutatzeko aukera ematen diola ere konturatu da. Pianoa ikasten hasi baita. Beraz, etxera heldu, bere amaren pianoa afinatu eta jotzen hasten da. Beretzako, norberen hortasuna lantzen ez badugu produzitzeko makina bat bihurtzen gara. Pentsatu une batez. Idekon lantalde baten laguntza aurkitu zuen. Ikerketa zentro bat izatean, laneko esparruak askotarikoak eta anitzak dira. Horregatik sentitzen du interes profesional berriak deskubritzeko lekua dela. Norarentzako Ideko garapen pertsonala eta profesionala da. Etorkizuna zure bizitza betiko aldatuko duen eta asebete sentiaraziko zaituen hori proposatzean hasten da. Zatoz Idekora, etorkizunaren jatorriaren parte izatea proposatzen dizugu.